datoz. Bertsio asko den aldatu ni ere bai bat gehiago. Egunero pixka ateaztu ean euntan bizio sorako. Edozen lekutan galtzen duzu harima gorpuz guztietan zauriren bat biztan. Edozen lekutan zauriren bat biztan gorpuz guztietan galtzen duzu harima. Bidezarei begira, ona kontuan hartzekoak gaur gauean, 8an, San Mameserako sarbidetan, Santa Anako tunelean, Montevideotik Donostia, Altamira eta Bentazarra hegoalderako tartea moztuko da. Bihar asteazkena, Bentazarra iparraldeko tunela moztuko da, Santanderrerako eta Santiagorako noranzkoan, eta ostegunean, Bilborako noranzkoan dauden San Nikolas eta Santa Ana tunelak moztuko dira. Mozketa guztiak gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte egingo dira. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Duela astebete ekin zioten greba mugagabeari Bilbobuseko langileek eta oraingoz ez dirudi bertan bera utziko dutenik. Enpresa batzordea Bilboko udalarekin bildu zen atzo eta langileen arabera udalak jakinarazi zien zerbitzua kudeatzen duen Biobide enpresaren kontratua indargabetu egingo duela. 3 hilabeteko epea ezarri du horretarako. Halaber, greba bertan bera uzteko eskaera egin dio udalak enpresa batzordeari, baina ordezkariek aukera hori baztertu dute. Mekaner istea eragozteko atzerako kontaketa azken txanpan sartuta dago. Enpresaren eta langileen arteko derrigorrezko negoziazio epea hilaren 26an amaituko da eta 2 bilera baino ez dira falta. Langileek diotenez, orain arteko bileretan Mekanerren jabe Esteiantisek ez du isteaz bestelako aukerarik aipatu eta kaleratze ordainduak egitea eta langileak Espainiako beste lantegi batzuetara aldatzea eskaini du. Bestalde, langile batzordeak eskatu du 3 mahai bat sor dadila Jaurlaritzarekin eta Esteiantisekin. Mekaner bideragarria dela argi dute, gainera iaz 600.000 euroren irabaziak izan baitzituen. Autogintza multinazionalak ostegunean erantzun behar dio eskakizunari. Gipuzkoan gutxienez 6 emakume bortxatzea egotzi zioten gizonaren aurkako azken kasua ebatzi egin du Gipuzkoako probintzia auzitegiak. Akusatuak 7 urte eta erdiko zigorra onartu du. 2017an gertatu zen epaitutako azken erasoa Ordizian. Emaztearen lehengusina bat bortxatu zuen lo zegoela haren etxean sartuta eta kloroformoaren bidez emakumearen borondatea baliogabetu. Ziburun atxiloturiko gizonak aurrekari polizialak dituela adierazi du Baionako prokuradore ordeak. Sud-West egunkariak iturri polizial batzuk ere aipatu ditu eta baieztatu du gizona jadanik begitan zutela indarkeria matxistagatik. Igandean, Ziburun eraikin batetik erori zen emaztea hil edo biziko egoeran dago oraino. 30 urte inguru ditu eta zauri larriak ditu bertzeak bertze gerrialdean. Medikuek koma artifizialean daukate garuneko kalteetatik babesteko.
Eusko Jaurlaritzak dekretu bat onartu du gaurko gobernu kontseiluan indarkeria matxistagatik umezurtz geratutako aurrei eta gaztei diruz laguntzeko. IPREM askotariko eragiletako errenta adierazle publikoaren 80% jasoko dute urtean. Gaur egungo zenbatekoaren arabera 5.760 eta 60 euro jasoko dituzte urtean. Halako bi jasoko dituzte desgaitasunen bat edo menpekotasuna duten biktimek 11.520 eta 20 euro urtean alegia. Gabon guztioi, .eus domeinuak 10 urte bete ditu. Eta .eusen posizio horren bidez, azkenean euskal komunitatea ordezkatuta agertzen da interneteko erabakigune nagusia. Ez ustekoa gertatu da EAJak Barakaldon antolatutako hauteskunde ekitaldian. EAJaren Euskadi Buru Batzarraren presidente Andoni Ortuzar izan da parte hartu duen azkena, eta hitzaldiaren hasieran iragarri du Imanol Pradales lehendakari gaiari eraso egin diotela piper beltz esprai batekin aipatutako ekitaldian parte hartu ondoren. Hoi ez bezala, Pradales izan da Barakaldoko ekitaldiko lehen hizlaria. EITB-biko eztabaida prestatu behar zuelako. Pradalesen ostean, Amaia del Campo Barakaldoko alkateak eta Iñigo Urkullu lehendakariak parte hartu dute, eta ostean Ortuzar holtzara igo denean esan du albiste txar bat eman behar zuela. Orduan jakinarazi du Pradalesek jasandako erasoaz. Esan duenez, hautagai jeltzalea Gurutzetako ospitalera eraman dute begiak garbitzeko. Alderdi politikoak kanpainaren bukaerako astean sartu dira, azken inkesten emaitzak mahai gainean dituztela. Igandean inkestak argitaratzeko legezko epea amaitzear zegoelarik, bi galdek eta plazaratu zituzten EITB Fokusena eta Boixento taldearen eta biak ala biak bat zetozen. Aurreikuspenen arabera, EH Bilduk aurre hartuko dio EAJari eta garailea izango da apirilaren 21 hauteskundeetan aldea txikia bada ere. Adi gaur goizeko laburpenari. Kanpaina amaitzeko 3 egun eskaz geratzen diren honetan, Zumaian hasi 3 eguna EH Bilduk. Oiana Etxebarrieta EH Bilduren kanpainako bozeramaileak EH Bilduren zaintza sistema publiko komunitarioa sortzeko konpromisoa azpimarratu du. Zaintzaren krisi sakon batean murgilduta gauden honetan eta mugimendu feministak zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean erakunde publikoak interpelatu dituen momentu honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, familia eremutik atera eta zaintzen duten erakundeak sortzea da herri bezala dugun premiaz handienetariko bat. Eta Euskal Herria Bildun horretarako konpromezua hartzen dugu. Zaintzaz, Eusko Alderdi Jeltzalearen mintzatu da, Usurbilen egindu agerraldia, Bakartxo Tejeria, EAJaren Gipuzkoako zerrendaburu eta Legebiltzarreko presidente gaiak. Orain eskuartean erronka berriak dauzkagu, eta erronka berrien artean zaintza daukagu, adinekoen zaintza. Eta prest gaude erronkari eusteko, erronka hoiei aurre egiteko, ze denbora eduki dugu ere, aztertzen, ikusten eta ze behar dauden, behar hoiei behar dan bezala erantzuten jarraitzeko. Laudion egindu geldialdia Alderdi Sozialistak. Aroa Gilete Arabako zerrendaburuak esan du, sozialistak herritarren kezkak betetzeko eta erantzuteko bermea direla. Herritarrak kezkatutak daude etxe bizitzarekin.
mugikortasun jasangarriarekin, osasunarekin, ingurune hurbilarekin eta eguneroko eragiten dituen politikekin. Eta horretan, sozialistok betetzen dugun bermea gara. Politika aurrerakoi, feminista, sozial eta eraldatzailearen bermea garelako. Espainiako ezkerrak bere aldetik, Arabako lurralde historikoa UNESCOren biosferaren erreserba izenda dezatela eskatu du Juantxo López de Uralde Elkarrekin Podemoseko hautagaiak. Balio handiko naturgunen konzentrazioa zabala du. Hauek arrean ekosistema anistasun handia, ezegunetatik eta basoetatik mendietaraino, baita ibaiak ere. Natura aberatz horren konserbazioa babesteko eta sustatzeko Arabako lurralde historikoa UNESCOren biosfera erreserba izendatzea proposatzen dugu. Eta Zumar etxebizitza eskubidearen alde agertu da Gasteizen egin duen ekitaldian. Nos tomamos muy en serio el problema de la vivienda y vamos a hacer de ella realmente un derecho. Kanpainaren ia akabuan Alderdi Popularrak Ayusoren bisita jaso du Bilbon. Aurrera doa hauteskunde kanpaina eta hainbat herri eta hirietatik pasadiraia da politikariak haien diskurtsoak edatuz. Bestalde, diskurtsoaz gain badaude informazioa transmititzen duten bestelako giltzarriak gaiaz hitz egiteko Aneran Sorena hau dako aholkulari politikoa dugu gurean. Arratsalde on, Aner. Arratsalde on, zer moduz? Hasteko konta iguzu hauteskundeetan zer nolako garrantzia du kanpaina on bat egiteak? Bueno, azkenean garrantzitsua da kanpainan zehar mezuak ongi helaraztea, ez da hori da garrantzitsuena dena. Argi dago momentu oso konkretu batean gaudela, bigarren astean sartuak jada, gaurkoan debate garrantzitsu bat ere izango da telebistan, eta orduan argi izan behar duguna da kanpaina batek garrantzia handia daukala. Zergatik? Momentu konkretu batean mezuak bidaltzeko aukera daukazulako eta jendea konbentzitzeko. Gogorarazi behar dugu, hainbat inkesten arabera, 120 edo 130 dela ezbaian daudenen 100 eta orduan jende horrengana iristea eta konbentzitzea izango da alderdi politikoek daukaten helburua momentu honetan. Momentu honetan gainera, Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak izateko astebete baino gutxiago falta dela izan dugu. Urtarrileteko egindako inkesta gehienek jotzen dute garaietzat, baina aurkezten diren azken 10 bostek berriz EH Bilduri ematen diote garaipena. Orduan buruz buruko kanpainan gaudela esan genezake agian, eta bi alderdiei begira helarazten duten mezu edo diskurtsoa zarago, zer da komunikatiboki nabarmenduko zenukena? Bien, nintzateke zentratuko hainbeste nork irabazten duen inkesta batean. Nik uste dut EAJak irabazi duela egun batzuetan, baina EH Bilduk orain ez da. Argi dagoena da, bi alderdiren arteko egundoko konfrontazioa dagoela datuetan ere bai. Ez da, hemen kartelak ikusten ari gara, eta egia da, lema horiek oso garrantzitsuak izaten ari direla. Ez da, hemen aukeratu Euskadi elige bienestar horretan zentratu da EAJ, bi modelo horietan zentratu nahi dutelako kanpaina, eta hala egin dutela. Ez da, egunero ikusten ari gara zein den EAJaren estrategia hori, ez da, EH Bilduren modelo investigazioan edo probetan jarriko duten modelo hori, eta EAJarena betikoa, emaitza onak eman dituena, eta hori da saldu nahi dutena, ez da. EH Bilduren kasuan hain zuzen ere, EH Bildun zentratzen dira, eta herri honek daukan gerora begirako proiektu horretan, ez da. Horregatik aldaketa da orain urgentzia hori lantzen dute kanpaina honetan, hemen ikusten dugun bezala, Peio Etxandiano hori ez da gerora begira dago, el futuro está en tus manos, mezu horrekin esan nahi dute, azkenean gure esku dagoela, ez da, gogoratuko dugu gainera hori ez, hitz horiek zer suposatzen duten, eta azkenean gure esku dago hori ere modu batean edo bestean jarri dute. Oso presidenzialistak diren kartelak dira guztiak, eta argi dagoena da, zentratzen ari direla, bi kanpaina daudela paraleloki, ez da, bata, hautagaien ezagutza maila hori igotzea, eta ikusi da, azken inkesten arabera, igo egiten dela, nolabait ezagutza maila hori, eta gero beste bat da alderdien presentzia, kaleratzea eta proiektuak mahai gainean jartzea, ezta?
Alderdien presentzia ari garela, esan dugu errezerri dabiltzala politikariak, ez? Agian zalantzan dauden horiei ere erakarri nahian, ez da? Lehen esan dugu, hitz egiten duten azarago, irudiak ere zer esan handia badu, orain komentatu dugu adibidez kartela, baina herri doazenean ere, erropak, irudiak, jarrerak, horrek ere badu zer esana informazioa transmititzerako orduan, ez da? Zalantzarik gabe, arropa oso garrantzitsua da, eta hori ere jakin badakite, eta zentzu horretan aldaketa handiak eman dira, ez da, alderdi guztietan, eta argi dago horri garrantzia handia ematen ari diotela agian. EH Bilduren kasuan uler dezakegu aldaketa hori nabariagoa dela historiari begira jartzen baldin bagara, ez da, EH Bilduk estilo aldaketa bat egin du arropetan, eta argi dago hori ere egiten dela, saltzerako orduan, bozka eskatzerako orduan, jendea ohituagoa gaude eta gainera subkonstiente horretan ere ikusten dugu zer nolako garrantzia daukan irudiak. EAJak ere bai aldaketa hori egin du, baina ikusiko bagenu hemendik atzera bi legealdi egingo bagenitu eta bi hauteskunde kanpaina horietara bigarren horretara joango bagina, ikusten dugu aldaketa nabaria dela, ez da, gorbatak eta trajeak alde batera uzten dira, eta orain blazer moduko batzuk erabiltzen dira, kamisetaren erabilera ere handitu eginda, gero korrikan ere ikusi ditugu leginak jarrita ez da, eta azkenean aldaketa nabari bat dago, ez da, baina argi dago, irudia zaindu egin behar dela, zaintzen ari direla momentu honetan, badakitela kanpaina bat ere hor dagoela, eta argazki txarrik ez dute nahi, eta hautagaiak zaintzeko momentua ere badela argi dago, eta hemen De Andresen irudia ikusten dugu, arraroa da, Alderdi Popularraren kartel bat Euskadin duela, gutxi ez genuke pentsatuko, gorbat alde batera utziko zutenik, ez da? Bai, ala da, bai, eta lehenera aipatu ditugu esaterako kartelaz eta kanpainaz, herri-zerriko kanpainaz gain, debateak ere badira erakusleio bat hautagaientzako, ez? Bukatu da inkesta garaia, baina debateak orain dela gutxi hasi berri dira. Erabietako eztabaiden txanda hauetan esaterako sare sozialetan ere inpaktu handia duten debateak dira. Eneko Andueza esaterako PSeko lehendakari gaiaren jarreraz asko hitz egin da, edota esaterako nola atzo, Diario Baskon, Imanol Pradales EAJko ordezkariak indarkeria matxistaz ari zirenean, Alba Gartzia Sumarreko ordezkaria moztu eta izenez deitu ziola. Jarrera hauek, ze esan handia dute sare sozialetan, nola ez presio handia izango dute ordezkariek telebista aurrean hitz egin da, baina, Bai, egia da, ez da presio handia izaten duten momentu konkretu batean, eztabaidaren momentua ez da erresa izaten eta prestaketa handia beharko lukeen gauza bat da. Esaten dut beharko luke, ez da lan handirik ere egiten ari nik uste dut bestela emaitzak beste batzuek izango lirateke, ez da. Nik esan dituzun bi gai horietan egia da, ez da, kasu horietan, hor prestaketa arazoa baino, izaten da hautagaiak dauzkan naturalizatutako diskurtso batzuk izaten direla, eta gero hori, egia da, urduritasuna medio, esaten duzula, burura etortzen zaizun hori, ez da, eta egia da, hor, Alba Garziak adibidez, Imanol Pradalesekin izandako, momentu konkretu hori, ez da, argi dago, Alba Garziak ongi barneratua daukan kultura bat dela, kultura feminista hori dauka barneratua, eta oso azkarren antzuten dio, ze hor momentu horretan ere, zuk ez baldin baduzu gaitasun hori edo hori galdu egiten da, baina momentua aprobetxatzen ere jakin beharra dago, ezta? Eta nik uste dut debatean ez daudela oso ongiari, ez direla oso ongiari momentu honetan, baina badoazela pixkanaka, gaurko debate izango da oso garrantzitsua, denak egongo dira, hautagai guztiak, ez ditugu oraindik urren hautagai guztiak batera entzun, eta orduan niri hori oso interesgarri iruditzen zait, eta eztabaida bat irabaztea baino nik uste dut garrantzitsuagoa dela ez galtzea. Debate handia izango da gaur EITBen gauean egingo dutena, zer espero duzu debate hontatik? Nik uste dut, espero dudana gutxien ez da, pixka bat,
sosotasun hau alde batera uztea, ez da, egia da, modelo ez ari garela, politika ez ari garela, baina gero ez hainbeste, Nik asko entzuten dut, ez da, ze ongi, lasaitasun ez ari dira, mezuak jartzen ari dira, nik uste dut jendea ez dela enteratzen ari ze mezu eta ze proiektu ari diren mahai gainean jartzen, modelo bat edo beste daukatela, baina ez dute oso ongi ulertzen zein den modelo hori, ez da, eta nik uste dut hor, bai arazo nagusi bat daukagula, nik debatean espero dudana da, gaur benetan konfrontaziora joatea, benetan jakinaraztea zein den bata eta bestearen arteko ezberdintasuna, 7 alderdi daude momentu honetan aurkeztuko direnak eta protagonismo hori izango dutenak, eta ezberdintasun handirik ere ez dago gauza askotan. Hortaz, jakin behar duguna da zein diren ezberdintasunak, baina beste gauza garrantzitsu bat ere jakin egin behar dugu. Nork egingo du ituna norekin? Ze azkenean gero gogoratu behar dugu, hau parlamentua erabakitzeko hauteskunde batzuk direla, ez dela lehendakaria aukeratzeko hauteskunde bat, eta hauteskunde horiek pasata parlamentu bat osatuko dela, eta parlamentu horrek erabakiko duela nori izango den lehendakari. Eta zentzu horretan, orain ez daukagu oso argi nork emango dion bozkan hori. Argi daukagun gauza bakarra da, oraintxe bertan, alderdi sozialistak agian Eusko Alderdi Jeltzaleari emango diola bere bozka. Baina hau ere ez baian jartzen da, hortaz, zalantza asko zentzu horretan. Bai, hala da, inkestak badaude ere, oraindik ikusteke dago zer gertatuko den, bada, amaierara goaz, Aner Ansorena, bestelako ekarpenik edo egingo zenuke, aurtengo hauteskunde hauen inguruan, kanpainaren inguruan, edota, orokorrean. Bai, nik jendeari mezutxo bat, ez da, argi daukan norberak zer bozkatu nahi duen. Egia da kanpaina batean denek esaten dizutela ederrak direla. Dena oso ongi egingo dutela. Eta jendea ez da tuntuna, jendeak argi dauka zer egin behar duen eta zer nahi duen. Eta hortaz, informazioa ongi jaso dezatela, ongi ikus dezatela, eta beraiek euren gogoekin eta euren interesarekin bozka dezatela, ezta? Eta boto util delako hau ere asko erabiltzen da. Niri gustatuko litzaidake esatea, bozka util hori edo dela bakoitza lasai geratzen denean, hau da, zuk bozkatzen duzunean eta esaten duzu, nire printzipioekin aurrera doa, ezta? Hortaz, nik uste dut hor mezu hori ere bidali behar dugula eta informa daitezela, mezu guzti horiek jaso ditzatela toki ofizialetatik, eta kontuz WhatsAppez jasotzen diren mezu horiekin, ezta? Bai, azken hausnarketa honekin agurtuko zaitugu, eskerrik asko Aner Ansorena gaur gurean biltzearren. Zuei. Jarraian, politikariek herrialdez herrialde kanpainan esandakoa entzungo dugu. Adi. Zutik jarriko dugu. Herritarren arreta deitu nahian Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ekitaldi mordua egiten ari dira kanpainak iraun bitartean legebiltzarrerako hauteskundetan jokoan dauden alderdiak. Gipuzkoan zentratuz eta Euskal Alderdien mitinetan arreta jarriz EH Bilduk Arrasaten erakutsi du aldaketarako nahia. Ildo horretan Osakidetza lehengoratzea zaritua besteak beste Nerea Kortajarena Gipuzkoako zerrendaburua. Gertuko Osakidetza hori berreskuratuz, lan baldintza duinak bermatuz. Hori da gure eredua, herritarrek eta profesionalek hainbestetan eskatu diguten eredua da hori, eta horretan saiatuko gara. EAJak aldizaintzari buruzko ekitaldi sektoriala egin du. Bakartxo Telleri Eusko Legebiltzarreko presidente gai eta Gipuzkoako zerrendaburuak hartu du hitza. Hurrengo erronken hartan adinoken zaintza dutela azpimarratu du. Hauteskunde programan zaintzaren inguruan neurri desberdinak dauzkagu. Neurri desberdin hoien artean, administrazioen arteko koordinazioa bultzatu, zaintza egoki bat etxeetan eman dadin, erresidentzien eredu aldaketa bat. Testuinguru horretan EH Bilduk zein EAJak Arabarren, Bizkaitarren eta Gipuzkoarren bozka eskatu dute. Jeltzaleek orain artekoari jarraipena eman nahi diote. Imanol Pradales lehendakari gaiak bi aukera daudela esan du, eta EH Bilduri ere zuzendu da. Eta bi aukera daudeak. Euskadiren gure autogobernuaren eta gure erakundeen aldeko apustu sendoa egin dugunok, edo etengabe gurpiletan makilak sartzen ibili direnak.
Bien bitartean subiranistek herritarri esan die aldaketaren sekretua ez dela energia guztia zaharraren aurka borrokatzea, baizik eta berria eraikitzea eta gaurdanik etorkizuna eraikitzen ari direla. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak hitz egin dezan osakidetzaz, etxe bizitzaren arazoaz edo bizitzaren garestitzeaz. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak gogora ditzan Zaldibarko desastrea edo pandemiaz egin zuten kudeaketa kaskarra. Zarata egiten dute, nahi dutelako jendeak ahantz ditzan amigismoa, klientelismoa, entxufismoa edo 11 de Miguel kasuak, baina bereziki zarata egiten dute beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Kanpainaren azken astean daude eta giroa bero dago. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko herritarren konfiantza eskatu du EAJaren Arabako zerrendaburuak Joseba Diezek. 40 urte arazoei aurre egin dien alderdia dela baieztatu du. Euskal ongizatea sortuz. Ongizate hori arriskuan dagoela aipatu du ere. Egungo eta etorkizuneko arazoei konponbidea emateko eskarmentu nahikoa duten bakarrak direla zabaldu du. Erronka horiei aurre egiteko noren esku utziko duzu Euskadi, zure herria. 40 urtetan zehar herri hau eraiki, herri hau lideratu, guztiontzako agindu eta arazoei aurre egin diena gizartearen eskutik, alderdi horrengan, edo arazoei aurre egin ez dion beste alderdi batengan. Izaera industrialarei eustearen alde agertu dira Euskal Herria Bilduren hautagaiak. Sektorearen etorkizuna jokoan utzi duen planifikazio politikoaren falta kritikatu du Mikel Otero Arabako hautagaiak. Inbertsio publiko funts berri baten beharra jarri du mahai gainean, 21. mendeko industria eredu berria garatu ahal izateko. Aldaketa klimatikoaren borrokari aurre egiten laguntzen duen industria bat behar dugu, bateragarria izango dena. Deskarbonizazio industrial plan bat abian jarriko du. Zertarako industriak autokonsumo energetiko industriala sustatu dezan, elektrifikazioan aurrera pausoak eman ditzagun. Indarkeria matxistaren aurkako borroka oinarrizko neurritzat aurkeztu dute PSeren hautagaiek. Berdintasunaren aldeko politika sozialisten erabaki guztiak zeharkatzen dituztela baieztatu dute Gasteizen egindako ekitaldian. Hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute berdintasunean hezteko beharra gogoraraziz, baita gizonen inplikazioaren beharra ere. Indarkeria matxista da gure garaiko dramarik nagusiena. Gaur egun dugun borrokarik garrantzitsuena. Eta hau segurtasun kontua baino gehiago da. Arazo horri zeharka heldu behar zaio. Hezkuntza arlotik, etxebizitza arlotik, erakundeen koordinazioaz. Kanpaina guztietan bezala, adinekoei zuzendutako ekitaldea burutu du PPek Gasteizen. Alderdiaren idazkari nagusia den Kuka Gamarraren bisita baliatuz, diru sarrerak bermatzeko errenta berrikustea aldarrikatu du Javier de Andrés lehendakarigaiak. Horrekin batera, EAJ eta PSek Araba ahaztu dutela baieztatu du ere, lurralderako proiektuak eskatuz. Tenemos que defender Álava. Digo, oye, ya me gustaría a mí que en Álava tuviéramos también esas discusiones y que tuviéramos un Guggenheim y que tuviéramos un Vasculinary Center. Y lo vamos a defender, porque ¿por qué este territorio no va a tener tantos proyectos como pueden haber en Bizkaia y en Gipuzkoa? Politika ezkertiarrak egiteko asmoarekin, herritarren babesa eskatu du Juan López de Uralde Elkarrekin Podemosen Arabako zerrendaburuak. Benetako neurri ekologistak hartu dituzten bakarrak direla baieztatu du. Gainerako alderdiek aldaketa klimatikoari buruzko eztabaida alde batera utzi dutela kritikatuz. Zentzu berean, frakina bezalako praktikak debekatzea lortu zuten borrokek Podemosen ekimenez burutu zirela gogorarazi du. Vi un cartel que ponía Concejo libre de fracking y me llevó a recordar la lucha contra el fracking de hace algunos años y hoy en día la ley de cambio climático ha prohibido el fracking. Gracias a Unidas Podemos está prohibido, lo hemos conseguido prohibir. Araban etxebizitzarekin dagoen arazoarekin kezkatuta agertu da Jon Hernández Sumar mugimenduaren Arabako zerrendaburua. Alokairuen prezioak mugatzea edota alokairu sozialera bideratuko diren etxebizitza parke publikoa sortzea aldarrikatu du, herritar guztien oinarrizko eskubideak bermatzeko helburuarekin. Gure politikak prezioen regulazioaren eta merkatuaren esku hartzearen aldeko apustu garbia egiten du.
jendeak etxebizitza bat eskuratu ahal izan dezan. Gure politikek saihestu egingo dute jenderik gabeko etxeak eta etxerik gabeko jendea egotea. Hauteskunde kanpainak azken txanpari ekin dio eta atzera kontaketa martxan da. Indar politikoak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan barrena ekitaldiak egiten ari dira botoak eskuratzeko eta haien balioak agerian usteko. Apirilaren 15ean astelena Bizkaian Podemosek Getxon egin zuen agerraldia beren 10 urteko ibilbide duina eta ustelkeria edo korrupziorik gabeko gobernantza agerian utziz. Ordutik hona galeratxo batzuk izan ditugu, baina ez errakuntzekaitik. Gauzak argi izan behar dira, ez dugu errakuntza importanterik izan, ez da egon ustelkeria kasu bat ere, txikienik ere, inor ere ez dago gure inguruan eta gure espazio politikoan lotuta ustelkeriarekin. Gobernura bakarri sartzen gara, kapaz garenean nortasuna daukagunean eta aukera ditugunean aldatzeko goiti bera eredu sozioekonomikoa aplikatzen dena. Azkenik apirilaren 14an igandean ere Zumarrek Barakaldon bere agerraldia egin zuen eta azken txanpan jarri zuen fokoa. Oraindik botoak eskuratu daiteke zela azpimarratuz eta herriaren interesen alde egingo duen talde politikoa sortu behar dela argituz. Astebete daukagu oraindik, astebete, 7 egun, kanpaina ez da amaitu oraindik, 7 egun, lagun, senide, herritar guztiei azaltzeko zergatik Sumar dela politika progresistan berme eta bide bakarra. Aipatu dugu hasieran ere, ezustekoa gertatu dela EAJak Barakaldon antolatutako hauteskunde ekitaldian. Orain jaso berri ditugu Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentearen hitzak eta azken berrien arabera gainera, isa sare sozialetan, Peio Txandiano, EH Bilduko lehendakari gaiak, osatu dadin espero duela esan dio Imanol Pradalesi eta elkartasuna adierazi dio. Ikusi Ortuzarrek esandakoa. Imanol Pradales! Arratsaldeon, Barakaldo. Una persona se le ha acercado, le ha rociado con un spray de pimienta y han tenido que llevar a Imanol a cruces a limpiarle los ojos. Hauteskunde hauetan Galdakao eta Usansolo batera agertuko dira hauteskundeetako emaitzen zenbaketan, naiz eta Usansolo abenduaren 22an eratu zen udalerri independente gisa. Ikusi. Hainbat edabidetan izan dira politikariak kanpaina egiten, gaurkoan Markel Olano EAJko Gipuzkoako zerrendakidea izan da naiz irratian. Aitortu duenez, atsedena hartu ostean beste bizi ikuspegi batetik ekingo dio jardun berriari. Entzun. Azken asteotan egin moduan, egunero apirilako 21erako Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak dauzkagu jorratzeko hemendik aurrera beste hautagai bat ezagutuko dugu. Goiz honetan, gaurko honetan Markel Olanoren txanda da, Eusko Alderdi Jeltzaleak Gipuzkoatik aurkeztuko duen zerrendaren bigarrena. Egunon, Markel? Egunon, bai.
salto bat bada zuregan, orain artean Gipuzkoako diputatu nagusia izan zara, eta gainera, Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzalean ere, esanguratsua da, ez dela urte honetan Joseba Egibar egongo, aldaketa hauek presioa eragiten dute? Nik esango nuke kontrakoa izan dela, presioak kendu indidate, ez? Izan ere, erakunde publiko batean, gogoan daukandia hasi nitzela, 2007an ja, ez? Kanpaina, eta gero ja tokatut zaian diputatu nagusi izatera. Gero urrengo legealdian oposizio buru izan nintzen, eta gero urrengo 8 urteak berriro foru aldundian. Orduan, ardura instituzional bat duzunean, horrek izugarrizko presioa sartzen dizu, eguneroko lan eta agenda oso gogorra, eta bizimodua asko komplikatzen da. Ez nik uste dut orain, ja euki dut inpase moduko bat, lasaiago ibilinez, berriro sartzen ez kanpainan, baina ja pasatzen zera exekutibotik legislatibora ez. Eta ja parlamentari izatera tokatuko zait, seguronez, gauzak ondo, eta orduan bizimodua beste modu batera enfokatzeko tartea eta parada daukat orain. Horrek ez du esan nahi lanik egingo ez dudanik, baizik bizkar gainean daukadan zama, arindu ingo zaidala, orain arte oso handi auki dudalako. Eta hor, foru jauregian ikasitakoak ere aplikatu daitezke legebiltzarkide gisa? Bistan da. Nik beti esan dut gure etxean, ez, baserri batetik gatoz familia, olano familia, eta han erabiltzen zen konzeptua zen larremotxokoa izatea, ez. Larremotxekoa da ganadu bat, belar gutxirekin azitakoa eta zaildutakoa, ez. Eta nik uste dut, disiplina eta exigentzia handiko lan batean zaudenean, foru aldundian diputatu nagusi izatera horrelakoa da. Emate dizu aukera, lan gogor baten bidez ezagutzeko oso ongi zure lurraldea, ezagutzeko ze erronka dauzkan eta hoiei aurre egiteko, eta gainera modu sistematikoa eta oso modu jarraioan. Ez nik gogoan daukat, ja 2007tik ja seginela kudeaketa planak eginez eta horiek ejekutatzen. Eta orduan horrek denbora asko horrelako lan gogor bat mantenduak, ekarri dena da esperientzia eta eskarmentua handia, eta ezagutza handi bat gure lurraldearena eta bere beharrena. Nik esango nuke gaina estrapolatuz, gure lurraldea ez dagoela isolatua, gure lurraldea Euskal Herrian barrenean dago, nik esango nuke gainera dela lurralde bakarra gainantzeko Euskal Herrialdeekin harremana duena eta lotura duena, oso ezaugarri berezia ditu, eta etorkizunari begira baita ere, oso ezaugarri bereziak bi aipatzearren bere enpresen lehiakortasuna eta baita ere euskararen ezagutza eta erabilera baita ere, nik uste dut horiek biak osatzen dutela Euskal Herriaren etorkizunan ere ustez. Hor, Gipuzkoari dagokionez, nolako helburuak dauzka Eusko Alderdi Jeltzaleak igande honetarako? Ja enfokea Gipuzkoatik Euskal Herriera eramanez, eta Euskal Herriaren, Euskal Herritarren 70% ordezkatzen duen legebiltzarra eta bere legebiltzarkideak aukeratzeko kanpaina da. Eta nik esango nuke, Gipuzkoak ekartzen diola Euskal Herri osoari, eta baita ere erkidego autonomoari, ekartzen diola lehenago aipatzen dituen elementu batzuk niretzako behintzat funtsezkoa direnak. Nik uste dut gure lurraldeak apustu handia egin duela ezagutzaren alde, azken urteetan, nik esango nuke 80 urtetik, 80ko hamarkadatik, hasi zen ja lehenengo zentru teknologikoak, ikerketa zentruak eta abian jartzen, eta horrek sortu du ekosistema bat ezagutzaren ingurukoa, momentu honetan hainbat arlotan Europan punta-puntan dagoena. Eta horrek ekarri dio baita ere gure enpresa sareari industriala gerelako. Izan gera, erdiarotik izan gara industrial eta izateko bokazioa daukagu baita ere etorkizunean, lehiakortasuna ekarri dio, eta guretzako funtsezkoa da Euskal Herri mailan lehiakortasun ekonomikoa lantzea. Zergatik? Horrek baliatzen digulako aberastasunaren sorkuntza, eta sortzen ez den aberastasuna ezin delako gero banatu, eta birbanatu. Eta nik uste dute bigarren hanka hori guk beti Gipuzkoan oso ongi oinarritu duguna eta defendatu duguna da, justu gizarte solidario bat, gizarte bat aberastasuna banatzen dakiena. Eta momentu honetan nik esango nuke mundu mailan Gipuzkoa dela desberdintasun ekonomiko gutxienetakoak dutuen lurraldea, ez? Orain dela gutxi atera da Gini indizea, mundu mailan desberdintasuna neurtzen duena, eta 23 punturekin edo indizeko punturekin Gipuzkoa kokatzen du mundu mailako topean. Horrek adierazten du zein dan gure eredua, eta horri lotzen baldin bazaio baita ere, gure nortasuna, gure hizkuntza, gure kultura,
horrek pixkat ere egiten ditu etorkizuneko haziak, ez bakarrik Gipuzkoan baizik baita ere Euskal Herri osoan. Gipuzkoak 2024 urte honetarako ez dauka aurrekonturik, Euskal Alderdi Jeltzaleak egonkortasuna aldarrikatu ohi du. Hauteskunde osteko akordi begira hau ikusita, are eta gehiago begiratu beharko dira nolako akordioak egin eta norrekin egin aliantzak? Garbi dagoena da, gehiengo absolutua balin badukuzu, orain arte Urkullu lehendakariak bere legebiltzarrean eduki duen babesak egonkortasuna ematen dizula. Baina norberak egokitu beharra daukan errealitatera. Zein da errealitatea? Herritarrek erabakitzen dutena. Eta demokrazian sinesten dugunok garbi daukagu herritarren emaitzak estenategi sortzen duela, oraindik ez dakigu, baina laster jakingo dugu, igandean bertan jakingo dugu zein dan estenategia, eta horri egokitu imartzaiola. Ez orain momentu honetan diputatu nagusi dan Gipuzkoako, diputatu nagusi den Eider Mendozak, beste egoera badauka, nik izan nuenetik desberdina, eta egokitzen ari da. Azkenean, elkarrizketak, negoziaketak erabaten zaitu, zure helburuak eta markatza dituzun plangintzak aurrera eramatera, egia da, zailagoa dela, baina egia da baita ere, demokrazia ikuspegitik impekablea dela. Zuk arruen barrakuzu kontestu berri horri, eta landu barra dituzu zure egitasmo guztiak, eta hauteskunde giro batean zaudenean zailagoa da, baina pixkat tiraino hori, errasaka hori pasatzen denean, gero urak euren normalidadea izten dira berriro, eta hor benetako politika hasten da. Gaurko honetan, La Razón egunkaria hartuz gero, bertan aipatzen da, Alderdi Popularrak EAJ-ari bere babesa emango diola, inolako eskararik egin gabe, baldin eta gehiengora helduz gero, egia da ere ez diotela inorri ematen adierazpen hoien autoretza, baina halako elementuren bat gertatuko balitz, zer irudituko litzaizuke? Hori izango litzatekeela Alderdi Popularren erabakia. Hor egontzan baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiaren osaketan egontzan polemika bat, eta azkenean garbi gelditu zan azan, etzala egon negoziaketarik Alderdi Popularrarekin, hori garbi zegoen, Alderdi Popularra berak errekonozitu zuen eta onartu zuen, eta gero berak batipat nik uste du gainera Espainiako politikari begira egiten ditu bere mugimenduak eta hartzen ditu bere erabakiak. Ez da nik uste dut hor legebiltzar bat osatzen denean eta demokrazia parlamentario bat osatzen duzunean, garbi dago azkenean legebiltzarkideen gehiengoak osatu behar dituzula. Eta horiek, matematika utxe oso simple batera ematen zaitu, eta ikusuko dugu, datorren igandetik aurrera zer ematen dute matematika horiek. Baina alderdi politiko bakoitzak berak erabakitzen du, zeini boto eman, Gipuzkoan gertatu zen bezala, eta gero legealdi berri bat sortzen da, eta legealdi berri horrek eskatze ditu behar batzuk, lehen esaten nuen negoziaketa, inteligentzia, malgutasuna, herri honek aurrera egin dezan. Espainiar politika gintzari begirare, Alberto Núñez Feijóok asteburu honetan esan zuen, hauteskunde programa kopiatu duela Euskal Alderdi Jeltzaleak. Badago arrazoirik hori esateko? Zeinen hauteskunde programa? Alderdi Popularrarena. Horrek, barregura pixkat ematen ditez. Nik uste dute Euskal Alderdi Jeltzaleak daukan programak oinarrian daukala esperientzia oso sendo bat. Eta nik uste dut Alderdi Popularrak, eta nik esango dut humiltate osoarekin, baina ez daukala arrimatzerik ere Euskal Alderdi Jeltzaleak eraiki duen, beste askorekin batera eraiki duen gizarte honetara. Alderdi Popularra urrun dago Euskal gizartetik, eta gero hori nabaritzen da baita ere emaitzetan eta inkestetan ez. Nik uste dute Espainian une honetan dagoen giro politikoa, eta gu oraintxe debateetan ikusten ari gana, ez daukala zerikusirik. Nik uste dute Euskal Herriak eman duela mugimendu bat oso importantea errespetuaren bidean, eta azkenean, herritarrek erabakiuko dute nork hartuko duen ardura, zeinek hartuko dituen, jasoko dituen legebiltzarkide gehiengoren babesa, baina ukaezina dena da gure herriak errespetuaren eta eraikuntza ikuspegitik lezio bat ematen ari dela inguru guztira, eta bereziki Madrilera. Nik uste dut Madrilen une honetan arnas hartzeko zailtasuna handia daudela politikan, ez dagoela hor errespeturik eta oso kainita dela, Kain eta Abelen arteko Biblian agertatzen zen enfrentamentu horren inguruko espresioa da kainita, oso egoera gaiztoa dagoela, eta Alberto Núñez Feijóo ez dagoela guri, eta berriro diot humiltasunez esango dut, guri lezioak emateko
egoeran. Euskal Herriko mugimendu feministak Euskal Zaintza Sistema Publiko eta Komunikatorioa aldarrikatu zuen iragan den azaroko 30ko greban, honen ostean hausnarketarako tarterik izan duzue? Bistan da, nik beti esaten dut, nolabait esateko alde batetik esatea sistema publikoa eta sistema komunitarioa, hori oksimoron bat dela, ez? Osea, bi konzeptuak aldi berean ez dira posible. Zuk zaintza guztia esku publikoetan uste balen bauzu, gizarteari ez diozu ematen aukerarik, voluntario ikuspeditik eta komunitate ikuspeditik bere parte hartzea luzatzeko zaintzaren arloan. Eta hor esan beharra daukat, Gipuzkoan eraikitzen joan geran, zaintza sistema dela, berriro diot, humiltasunez esan beharra dagoelako zenik. Askotan aipatuko ditut gure herriaren Europa osoak, baina ni ez joa arrokeriz horiek aipatzea. Asko dagoelako hobetzeko ez. Baina hor azpimarratu beharra daukat gure zaintza sistema dela Europako aurreratuenetako bat. Ez bakarrik adinekoen edo persona zaharren zaintza, baizik, desgaitasuna duten pertsonena, gaixotasun mentala daukatena, hainbat eta hainbat adibidez aurrak, ez, eta adingabeen zaintza, sistema sozial hori garatzen joan gara Gipuzkoan eredu propio batekin, eta hor oinarrian dagoena da, gizarte antolaketa, transiziotik, eta nik esango nuke frankismo garaitik, hainbat arlotan familiak joan dira osatzen, hirugarren sektoreko irabazi asmorik gabeko elkarteak, Gipuzkoan hoiek daukate gizarte politiken kudeaketaren parte importante bat, administrazio publikoaren eta foru aldundiaren konzertazioarekin eta finanziazioarekin. Hezkuntza sisteman, ikastolen sistema daukan bezala, hezkuntza helduen alfabetatze arloan, adibidez AEKak daukan bezala, ez naiz irratiaren entzule askok rekonozituko dute euren burua adibide guzti horietan. Eta nik esaten dute herri ekimenak hartu duela zaintzaren ardura, konzertazioan erakunde publikoekin, administrazio publikoarekin. Orduan, hemen dago modelo mixto bat, eta modelo mixto hori adituk esate dute dala eredugarria. Zergatik, batipat, persona zaharren eta behar gehien dituztenak gure lurraldean daukatelako sektore bat, eta voluntariosoare bat, eta komunitate bat, euren zaintza enfokatzen duena profesionalekin eta administrazio publikoaren babesarekin. Eta nik uste dut hor dagoela pixka bat komunitatearen giltza. Zuk defendatzen bali baduzu hori dana publiko egitea, eta soilik publiko egitea, asko esate duten bezala, orduan ari zara, eredu hori goitik bera aldatzen, nik esango nuke iraultzen eta hankaz gora botatzen. Orduan nik beti esan dut, azken urte luzeetan, egin behar duguna da gure ereduan sakondu. Eta hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundei begira defenditzen duena. Ingurugiro eta iraunkortasuna bermatzeko aldarrikapenetako bat ere izaten da desazkundea. Zer iruditzen zaizu aldarrikapen hau? Derrigorrean etorriko da desazkunde bat. Nik esango nuke aldaketa klimatikoari aurre egiteko eredu aldaketa importante bat gertatuko da, eta hor adibidez mugikortasuna ikuspegitik, mugikortasun iraunkor bat bermatu beharko dugu ez. Nik gogoan daukat bere momentuan proiektu estrategikoa jarri genuenan martxan Gipuzkoan, Mubil izenekoa, Mubilek helburua daukala mugikortasun aurreratua, inteligentea eta iraunkorra bermatzea. Eta horrek ekarriko duena da gure industriaren goiti berako eraldatze bat. Eta horren ejemplo izango da, hemendik aurrera, gure autoen parkean, 5% balin badira autoelektrikoak asko jota, 50% gora izango dela urte gutxian, eta horrek gure industriaren aldaketa ekarriko du. Hain zuzen ere, gure industriak automoziotik eta aukelako porzentai oso importante bat. Gure barne produktu industrialaren 40% gora automozioa lotuta dago, eta horrek izugarrizko iraultza bizi izango du. Horrek esan nahi duena da, autoa partekatzeko kultura etorriko dela, auto autonomoak baita etorriko dira, kondukzio autonomoko autoak, eta iraultza handi bat etorre, eta horrek ekarriko duena da, nik uste dut, une honetan, azkenean autoak erosteko eta partikularki etxe bakoitzean 2 auto edukitzeko kultura hori pixkanaka eraldatzen joango dela. Hirietan ikusten ari garen honetan, eta hori datuko da. Orduan, nik esango nukena gehiago da, hor egongo dela kultura aldaketa sakon bat, eta kultura aldaketa sakon horrek edukiko dituela elementu diferenteak, baina gu bezalako gizarte industrial batek lortu behar duena da transizio horretan mantentzea gure indar industriala eta gure enpleguak eta kalitatezko enpleguak. Garbi daukagulako gizartea orekatua daukagula une honetan, bestea beste, neurri handi batean industriala gerelako, eta hori nahi dugu mantendu ez. Niko egon daukat, pixkat inciso bat eginez,
etorri zala, desberdinkerian aditu importanteena munduan da Stiglitz Nobel saria, etorri zan kursalera eta hitzaldi bat eman zuen ondela urte batzuk, eta berak esaten zigun, mirari bazala Euskal Herriak bere egitura industriala mantentzea, berak bere jaioterrian ez zuela mantendu, eta horregatik izugarrizko gainbera bizi izan duela bere hiriak, han Chicagotik gertuko hiri batean jaiotzen, eta berak esaten zuen egitura industriala mantentzea zela guretzako behintzat eta mundu guztian zehar, desberdinkeria sozialei aurre egiteko eredu eta tresna importanteena. Nik horri heltzen diot. Aurkeztuko dizut, geure analisimaiko partaideak, Mikel Urdangari filosofoa eta geurekin batera ere, Eguzki Urteaga soziologa eta Maider Galardi. Nire ala naiz filosofoa, ez dakit filosofoa naizen o filosofian lizentza duna, baina bitzat... Parez zaudelarik. Kolega geratamente gaude, baina parez pare. Bakoitza galdera bana, Mikel, zure txanda. Filosofoa, baina kazetaria ara moguzkoa, uste dut. Baina, galdera, indar berria da Eusko Alderdi Jeltzalearen kanpainako leloa, zertan da berria, zer da mantendu nahiko zenuketena, eta akaso zer da zar geratu dena? Nik esango nuke berria duguna neurri batean dela hautagaia bera, ez belaunaldi berri batekoa da, eta hor berarekin etorriko da belaunaldi berri bat, ez bera daukan harreman sarearengatik eta ezagutzarengatik. Nik esango nuke zaharra gelditu dena da, azkenean belaunaldi batzuk orain arte egon direnak, ni neu barnez, kudeaketan egon gerenak, pixkanaka, 60 urtera gerturatzen gazteneran, beste belaunaldi batzuk bide eman behar digu. Nik bere momentuan, erabaki kolektibo batean, baina erabaki genuen Eider Mendoza izatea, belaunaldi berri bateko diputatu nagusia. Esan beharra duke gainera gaur egiten dituela 50 urte, eta zorriona bilatzea dizkiot, ez dakit entzungo dira, baina gero txengo diot. Eta nik esango nuke hori, belaunaldi berri batek daukala kultura berri bat, gauzak egiteko modu berri bat, eta hori gizartearentzako oso ona dela. Jende gazteak bere ardurak hartzea. Eta nik esango nuke bestalde baita ere, eta ja esango nuke gehiago gobernantza ikuspeditik, adibidez Foru Aldundiak Gipuzkoan aitzindaria izanez, egin zuen mugimendu oso importante bat egon dela 8 urte etorkizunarik izekin. Eta hor, Gipuzkoako erakunde publiko nagusiaren gobernantza aldatu zuen, eta egin zuena izan zen, gure lurraldearen erronka nagusiak gizartearekin elkarlanean bultzatu, eta hor, azkenean ehundaka eta ehundaka proiektu jarri ziren martxan, gizartearekin batera elkarlanean. Eta nik uste dut etorkizunarekizek erakutsi duela gure erkidegoak eta gure herriak bere osotasunean zer egin behar duen, berriro konektatzeko gizartea erakunde publikoekin da politikarekin. Nik uste dut etorkizunarekizek ekarri duela jende asko berriro ere, esango genuke ia 50.000 personak parte hartu dutela bere proiektuetan, eta hori dela bidea, ez? Kultura politiko berri bat martxan jartzea, jende gaztearekin, hori da giltza. Maider Galardi ere, aukera duzu galdera egiteko. Egunon, Marken, nik erdi bi galdera batean saiatuko naiz. Batetik, batez ere, bazterrea, iruditzen zaitelako bazterrean geratu dian bi gai diala hauteskunde kanpaina honetan batetik zuen programan, egia da feminismoari eta ez bakarrik berdintasunari, baizik eta feminismoari ematen diozuela beste urte batzuetan baino garrantzi handiagoa eta hori mitinetan ikusten da eta uste dut ere ikusten dela gobernatzen dituzuen erakundeetan horri begira badagoela keinu bat. Aldiz ez da hitz egiten eta programan ez da jasotzen Emakunde garai batean azkeneko legegintzaldian lehendakaritzatik mugitu zen berdintasun sailera eta horrek polemika sortu zuen. Horri buruz ez da hitz egin eta gustatuko litzaidak zein den edo badagoen gogoeta bat horri buruz. Eta bigarrenik ze irakurketa daukazun eta ez bakarrik EAJ-tik datozen proposamenetan, baizik eta kanpainan zehar eskaera batzuk egon direlako eta agian debateetan ez dutelako hainbeste lekurik eduki eta badakizu euskaltzalea zarela eta horrek kezkatzen zaitula, beraz euskararen aferak ze toki hartu duen kanpainan eta ze toki hartu beharko lukeen etorkizuneko gobernuan. Nik
biei batera erantzuteko, ez, biak dira zeharlerroko kontuak eta gaiak, ez. Bai euskararen bizi berritzea, euskararen erabileraren sustapena, eta gero baita ere, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna. Nik esan beharra daukat, guk adibidez Foru Aldundian, azken urte luzeetan, horiek gabinetaren barruan eduki ditugula biak, pentsatzen genuelako, ez dela sail baten kontua, baizik sail guztiek hartu behar dutela bere gain, zeharlerrokoa diren kudeaketaren intensidade hori edo determinazio hori, eta gabinetak egiten duena da hori sustatu departamentu guztietan, ez bakarrik departamentu jakin batean, ez. Alde hortatik bintzat, hor uste dizut nire esperientzia, zein izango da Animalo Paradaresela hartuko duen, bere tokatzen bali mazaio, biztan da lehendakari berri ezatea, zein izango dan bere erabakia, ez dakit nik egingo didan gomendioa garbi dago, izango dela, aldan neurria mentzet, berak hartzea pertsonalki, zeharlerroko diren kontu guzti horien ardura. Egia da, historikoki Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatu dituen jaurlaritzatan, hizkuntza politikaren arlo hori kulturari lotua izan zaiola askotan, eta euskal kulturak eta euskalgintzak daukatela lotura oso importantea. Orduan, bien arteko, bi ikuspegien arteko tensiotxo hori egon izan da, baina nik garbi daukadana da, guk Foru Aldundian egin dugu, benetan estrategikoa balin bada euskararen bizi berritzea, eta baita ere feminismoa eta gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, hori estrategikoa balin badira, horrela gero adirazi behar dira eta martxan jarri behar dira, ez bakarrik hitz politekin, baizik ekintza oso anbiziosuekin. Eta horregatik diot, departamentu guztiek gobernu batean eta administrazio batean hartu behar dutela bere baitan da bere gain hartu behar dutela arlo hori, ez? Nik esango nizuke, adibidez bezala jartzeagatik, Gipuzkoan lehenago aipatzen nuen euskararen normalizazioan eredugarri izan garela, besteak beste, une honetan bere profilaren akreditazioa, esango nuke 1:1 gure langiletan, Foru Aldundiko langiletan lortu dutela, eta orduan, momentu enten daukaguna da, arigunen, euskaraldiaren azkeneko urratxetan arigune figura martxan jarri zenean, arigune berria jartzera Foru Aldundiko departamentu guztietan, arlo guztietan, eta beraz Foru Aldundia arigune bihurtzea. Hori izan zen azkeneko erronka nagusia, eta gu nahi genuke, departamentu guzti horiek gizarteratzea baita ere euren ikuspegia, eta zergatik ez denborarekin Gipuzkoa bera izatea arigune batez. Hortarako asko egin beharra daukagu, lan asko, baina euskalgintza une honetan Foru Aldundiarekin egiten ari den saiakera oso anbizioso batean, badala laborategia martxan jarri zen errenterian, eta nik esango nuke euskalgintza eta administrazio publikoaren artean, une honetan jauzi kualitatibo oso importante bat diseinatzen jardun beharra daukagula, ze bestela, euskararen bizi berritzeak ez du bideon hartuko. Bere momentuan euskalgintzak esan zuena izan zen, euskararen bizi berritzea eta normalkuntza zegoela bide gurutze batean, eta izan gaitzetzen euskaltzale guztiak konstiente, bide gurutze horretan, hartu dezakagula bide ona, ala bide txarra. Azkenik ere, Eguzki Urteaga zure galdera zautu nahi dugu? Bai, egunon, nik fiskalitatearen gaia aipatu nahi nuke, jakinda ere Foru Aldundien eskumena dela. Euskal Autonomia Erkidegoak daukan presio fiskala PIB-aren 1,35%koa da, Ipar Euskal Herriaren adibidez konparatiboki 47-48koa da, alegia 13 puntu gehiago, eta Europako batez bestekoa 41koa. Ez zaizu iduritzen, alor sozialak eskatzen dituen inbertsioei aurre egiteko presio fiskal hori igo behar denik? Nik esango nukena da, egokitu beharra daukagula, ez oain erreforma fiskal bat martxan jarri behar da, baina esango nukena da, azken urte luzeetan, 2008-tik aurrera, egia da 2008an, 2009an izan zirela, krisi finanziario oso bortiz baten ondorioz izan ziren oso emaitza txarrak dirubilketan ikuspegitik ogasun guztietan, erkidegoan, eta Nafarroan esango nuke baita beretsu izango zala egoera, baina horrezkeoztik geldi ezina izan da azkundea orain arte eta aurten berriro ere errekorra bete dugu dirubilketan, ez? Orduan nik esango nukena da, begiratu behar dela, gizarte sistemak ze egoera daukan une honetan, nun egin behar dituen bere apostuak, eta ongizate hori mantentzeko egin behar den inbertsioa definitu, eta horren arabera
ikuspegi fiskala egokitu. Ze ni garbi daukadana da, presio fiskal egoki bat eduki behar dugula, baita ere, adibidez, gure enpresak lehiakor izaten jarraitu dezaten. Ze enpresa lehiokarrak izan da, eukiko dugu kalitatezko enplegua, eukiko du baita ere dirubilketa importante bat, eta horrek emango dizkigu baliabideak, gero baita ere behar dan bezala banatzeko fiskalidade egoki baten bidez. Beraz, oreka hori mantentzeko, lehenengo gauza egin behar daukaguna da definitu, hemendik 10 urtera gizarte politiketan ze behar izango ditugun, eta gero ondoren definitu. Nik askotan ikusten dut jendea, konparaketa batzuk egiten fiskalidadean, eta horiek izaten dira debateak eternoak, amaigabeak, ze irizpideak segun zeintzeko hartzaituzun aldatzen dira portzentaiak. Orduan, nik esango nuke debate horietan gehiegi sartu gabe, gure herriak egin behar duena da definizio bat, benetan ze erronka daukagun. Gu daukagun zahartze prozesua ikusita, horrek ekarriko dizkigu ondorioak, ekartzen ari da ondorioak ja osasun sisteman eta zaintza sisteman, eta beharko duena da apustu oso importante bat. Baina kontuan izan behar dugu, gure baliabide guztiak hortara bidatzen balin baditugu, eta gure enpresen lehiakortasuna sustatzeko sistema, lehenago hasieran aipatu dut, ezagutza, zientzia, teknologia guzti horri, muzin egiten balin badiogu, eukiko dugula egoera bat, 5-6 urtean pizkatu beha, baina gero, gure herriak gainberan eroriko dala urrengo 20 urtera begira. Orduan, horreka hortara begiratuko nuke ni bintzet batipat, eta hor definitu ze behar dauzkagun. Baxetasun guzti horiekin gaditzen gara, apurtxo luzatu bera, sentitzen du? Barkatu nire luzatu dinaiz. Merez izan du, eskarrik asko. Heldu gara amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian, edo gure sare sozialetan jok txuk 14 abestiarekin agurtuko zaituztegu. Bihar arte. Eta kodilak, esan izun, da berriro oroitu uzak, txupan botian barruan uzaporea horra. Direkidu marran ez iztabetzen dio futrak, ezer txarrik ez izut opa eta good luck. Baina esan izun, da berriro oroitu uzak, txupan botian barruan uzaporea horra. Berriz ere lau, atzaldiak iten gau, con otro puto atentau, maite inortu kamalau. Aldature gan, geziak uonik fans, burutik anfana bai, baina dena manian. Pan, berriz ere surtan, euskal kaleku biak, ematen dute butan. Hemen binik el baino ez lapoa, mikroan oskika alo Rocky Balboa. 50 den piño del bidazoa, hola jango diagu ja panorama osoa. Beat bat, boom bat, track berri bat. Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina du.